Ipuinea kontatu naita, ez jakin banundik hasi. Koplaka edo bersotan, nahi nuke adierazi. Hau duzu auzo bateko egihazko historia. Bi emakume euskaldun aurdunen joan etorria. Etxerik ez duen amak aurra ekarri mundura. Auzoko emakumeen laguntza eta ardura. Negu hotzaren erdian lagunen berotasunak. Kantuak bihurtu lehen negarraren oihartzunak. Jauregiko emaztea gaxorik dago ohean. Ez ondo, tristura jota handa. Mantal zuriko neskame lauditu aldamenean. Neskame, ingurua lauene. Senarrak ez du gogoko umekiaren sexua. Senara, txoroa denara. Ginekologoa zeta ekografiaz kexua. Setati emazteari agindu abortatzeko. Agindu, besterik ezin baitu. Eta aurdun aldiaren arrastoak estaltzeko. Estali, alduenak izkali. Londreseko klinikara doa egazkinez bakarrik. Bakarrik, ez baitu beharri. Urrezko bisa txartelak ez du besteren beharri. Urrezko txartelaz bertan abortatzeko. Urrezko txartelaz bertan abortatzeko. Auzoko aurrak oskortzen, lauazka azten dohana. Adua, azten gizara joa. Auzo osoa beretzat, etxea haitata hama. Ea, orain arteko dena. Jauregiko lehioateak, gakozta trankaz itxirik. Itxirik, ez baitute agirik. Bertako zakurrak badu, berak ez dun janaririk. Jauregiko emazteak pikura eta pastilla. Pastilla, lasai bizi dadila. Esteriletaz bizida, esteriletaz dadila. Bizida, besteari begira. Ipui honen sortzailea, itxua den kantaria. Kantari, ikusten duen hori. Ikusten baitu auzoan, euskaldun egunkaria. Euskal egunkaria. Itxuak Euskal egunkaria. Euskal Egunkaria.
egunkari, euskal egunkaria. Itxuak, euskal egunkari, euskal egunkaria.